Beno, artistak, zer gertatu dela uste duzue? Zelan ikusten duzue? Zer gertatu zaigu agian? Utzi genituen, pentsatzen genuelako gehiago hasiko zirela, baina zer gertatu da? Beno, baina horrela ere ikasten dugu, bai ala ez? Bueno, zer ikasi dugu azaloreen inguruan, urrengoan zer egin behar dugu? Baina txuriz daudenean, zer egin behar dugu, ja, segidan zer egin? Atera, ezta? Ze, karo, azaloreak badira orain loreak dira, gainera nola usaintzen du? Agian ja pasatu dira? Bai, ezta? Baina, bueno, behintzat hartuko ditugu, ezta? Beno, orduan, ikasi duguna da horrela hartu beharko genituela, ezta? Begiratu azalore hau nola dagoen. Ostiralean gogoratzen zarete, gaur astelena daia. Zer gertatu da asteburuan orduan? Ba, asteburuan batzuk horrela egonda, horrela jarri direla. Eta ja loreak ateratzen ari dira eta ezin da jan, ezta? Horregaitik horrela nahi genuen, ulertzen? Beraz, urrengoan zer badakigu, ezta? Baina beno, baten bat, ezta? Hau, eraman dezakegu adibidez, ezta? Beno, urrengoan bai, ezta? Zein izango da urrengo barazkia landatuko duguna, zein. Baina, pasareten egutegira etan zeunden azalore? Eta nork landatu ditu? Baina noiz egin duzue hori? Beste egun batean. Eta hauek izango dira, etxera eramango dituzten 6 azalore. Eta hauek konposta egiteko edo animaliei jaten emateko erabiliko ditugunak. Zein izango da urrengo barazkia, beste bat arte.